Ongi etorri beste astebetez txirrindulariak.comera asteartea da, eta beraz txirrindulariak websaioaren unea da, eta gaurkoan aurreko asteetan bezala euskal taldeak errepasatuko ditugu, duela 2 aste profesionalen edo UCI txirrindularien taldeak errepasatu genituen, pasaren astean afizionatu mailakoen taldeak eta aste honetarako nesken taldeak utzi ditugu, baina lehendabizi goazen errepasatzera asteburukaera honetan Zumaian, Eibarren eta Bilaz bertan zer gertatu den. Eta orain asteburukaera errepasatuta goazen gaurko gaiarekin, eta pasaren astean gizonezkoen Euskaldun txapelketa hasi zen bezala, aste honetan igandean Zaldibarren emakumezkoen Euskaldun txapelketa hasiko da, eta gu bertan izango gara, laboralkutsari esker, laburpen bideorik onena eskaintzeko, eta orain goazen errepasatzera. Zeintzuk izango diren Euskal Herriko nesken taldeak eta hasteko aurrekoetan egin dugun bezala goazen maila gorenera, goazen World Tourrera, ze World Tourrean mundietan bezala talde bat izango dugu maila gorenean, eta bertan Euskaldun bat izango dugu. Movistar Team, iaz iraultza ikaragarria izan zuen Movistarrek, Anemik bauleunte fitxatuta, baina ez bakarrik Anemieken fitxaketangatik, baita ere Manosgar edo Sara Martin bezalako txirrindulariak fitxatzeagatik, orokorrean iaz taldeak maila ikaragarri ona eman zuen, hainbat lasterketa irabazita, bai Euskal Herrian, bai Euskal Herritik kanpora, Euskal Herrian ditzazkegu Nafarroko klasikoen lehenengo eguna, edo baita ere Donostiako klasikoa biak Anemik Banbleuterekin, baina Euskal Herritik haratago ere emaitza bikainak lortu zituzten, lehenengo aldiz historian Movistarrek Flandriako turra irabazi zuela, eta beste lasterketa asko ere. Beraz, iazkoa errepikatzeko prest dago Movistar, eta horretarako argi dago Banbleuten izango dela protagonista, baina beste hainbat txirrindulari dituzte protagonista izateko ere, batez ere Manosgar. Aurten helburuak argiak dituzte, 3 itzuli handiak izango dituzte, Italiako Giroa, Girotone, Frantziako Turra, Tour de France, eta Espainiako Vuelta lehiatzea, eta 3etan egongo da Movistar World Tour lasterketak direlako, eta gutxienez edo ala dirudi Banbleuten han izango da irabazteko prest. Baina Banbleutez gain, Movistarrek beste aukera batzu ditu, Manosgar gazte izan da ere argi eta garbi utzi zuen iaz zelako maila duen, eta gaztetasuna garatzen duen bitartean edo txirrindulari bezala garatzen den bitartean garaipen handiak lortzeko prestatzen dagoela, baina baita ere beste txirrindulari nabarmenak fitxatu ditu. Iaz fitxatu zuen Sara Martin, adibidez, gaztea da oraindik, baina maila ikaragarria eman zuen iaz, Espainiako 27ko txapelduna, baita ere Ardenis Sierra fitxatu zuen iaz Iruñean, Nafarroko klasikoen 2. egunean esprintean irabazi zuela, tartean esprint horretan Anemiek zegon baita ere, beraz Movistarrek errefortzuak hartu ditu, baina orokorrean iazko taldea mantendu du, eta prest dago gutxienez itzuli handi bat irabazteko, baina seguro Movistarrek nahiko duela, batez ere Giro eta Turra luzeenak eta gogorrenak izango dela, biak irabaztea hilabete eskas batean. Hauek izango dira Movistar taldearen taldekideak. Katrin Alerut, Aude Bianek, Jelena Erik, Sara Gigante, benetan etorkizuneko txirrindularia
ja mundu mailan ezaguna dana, eta badirudi zara gigante maila oso ematen ari dela, eta hemendik gutxira Emma Nosgarrekin batera etorkizuneko edo ja orainaldiko txirrindulari izango dela Movistarren. Alicia González, Bárbara Guarixi, Seila Gutiérrez, Sara Martín, Emma Nosgar, Lourdes Oiarbide, Eginotarra, Euskaldun bakarra taldean, eta Lourdes bere ohiturari jarraituz saiatuko da. Berriro ere talde lana sustatzen Movistarren eta taldean lan egiten. Andrea Patiño, Gloria Rodríguez, Arlenis Sierra, esandako kubatarra, Iruñan irabazi zuena, eta Anemiek Baumlautan iaz falta zaigu esatea ere Olimpiar txapelduna izan zala erlojuaren kontrako proban. Guazen azpimaila batera eta UCI Continental taldeen artean iazko 3 talde berdinak izango ditugu, Laboral Kutxa, Bizkaia Durango eta Sopela taldea. 3ak prest daude bai nazioarteko lasterketa lehiatzeko, baita ere Euskal Herriko Euskaldun txapelketa eta Espainiako kopak lehiatzeko, hori izango da euren helburua, eta orain guazen 3 talde hauek errepasatzera hasteko. Laboral Kutxa taldea iaz Euskaldun txapelketa eta Espainiako kopa irabazi zutela Idoia Erasorekin. Idoia etorkizuneko txirrindularia dela. Badirudi hemendik gutxira profesionaletarako pauso emateko presta egongo dela, baina bitartean garatze lanak egingo ditu Laboral Kutxan, Laboral Kutxako gizonezkoen taldean bere taldekidek itun duten bezala Euskaltelea salto egin baino lehen. Argi dago Euskaltelek ez duela nesken taldea, beraz Idoiak beste toki batzuetara begiratu beharko du. Bere adinkidea dan Ines Kantera dagoeneko World salto eman du Suitzako talde batean. Ikusi beharko da Idoia nola dijoan, ze oraindik ere urte bat, 2 urte pasa beharko ditu Laboral Kutxan kontinental mailan, eta bitartean seguro gauza politak egingo dituela Euskaldun txapelketan eta Espainiako kopan, eta gainera gogoratu emakumezkoek aukera hori dutela afizionatu diren bitartean World Tour lasterketak lehiatzeko aukera dutela, eta baita ere profesionalekin hainbat lasterketan aritzeko, kasuak Durango Klasikan, Eibarren, Euskal Herriko itzulia, aurten ospatzekoa omen dela, eta beraz, aukera izango du nazioarteko tropelean lehiatzeko, dagoeneko egin du Valentziako itzulian, Semana Valenciana lasterketan. Egia da ez dituela iaz bezalako postuak lortu, batez ere Semana Valenciana lasterketan maila oso ona zegoelako aurten, World Tour talde guztiekin, baina Idoia pixkanaka garatzen joango da bere gaitasunak, eta segura hemendik gutxira profesionaletan ikusiko dugula. Baina Laboral Kutxa Idoia Erasoz gain beste txirrindulari nabarmen batzuk ditu, batetik Tania Calvo, duela egun batzuk Espainiako txapeldun izandakoa elite mailan Madison eta Omniumean, eta baita ere Amaia Artetegi juniorren mailan Espainiako txapeldun izandakoa, eta aurten talde aldaketa egin duela, Laboralea iritsi dela Bizkaiatik seguro txirrindulariago, eta beste gazte batzuk, baita ere Irantzu Beloki edo Garatxeste bezala nagusitasuna emango diotela Euskal lasterketetan Bizkaia Durango hori, eta seguro pixkanaka txirrindulariak garatzen jungo direla, nazioarteko lasterketetan zaila izan arren gauza politak egiteko saiatuko direlako. Laboral Kutxa taldea, gizonezkoen taldea bezala, Jon Lazkanok zuzenduko du, eta hauek izango dira txirrindulariak Laboral Kutxa emakumezkoen taldean. Mireia Riazu, Irantzu Beloki, Jurani Blanco, Tania Calvo, Elena Cuenca, Idoia Eraso, Garazi Estevez, Olatzka Bilondo, Subane Garai, Ariana Gilaber, Sandra Gutiérrez, Amaia Artetegi eta Usoa Ostolaza. Guazen urrengo taldearekin, Sopela taldea izango da Orizko txirrindulariak, aurten bere liderra mantendu dute, Kilaja Stils jarraituko du taldean, eta seguruna bere izango dela taldearen erreferentea Stilsek, azkeneko urteetan, hainbat lasterketa irabazi ditu Euskal Herrian, gu bertan izan gara lasterketak grabatzen, noski, eta aurten nahiz eta argi dago Stilsek gaitasuna dituen profesionaletara saltoa emateko, bere lanarekin eta bat egiteko Sopelan jarraituko du, Stils berez Mallorcan bizi da eta pixkanaka lasterketak irabazten seguro aukerak izango dituela, gero beste gauza da Stilsek horiek baliatzea profesionaletara, baina bitartean Sopelan dago, eta Sopela konten horrelako garaipen politak lortzeagatik. Ez bakarrik Stils,
hainbat txerrendulari berri dituzte, batetik Nadine Gil, Donnieta Franki, iaz maila oso ona eman da bukatu zutela denboraldia, eta baita ere iaz junior Espainiako txapelduna izandako Naroa Fernandez iruindarra. Aurreko urteetan bezala, Fran Pla izango da Sopela taldearen zuzendaria, eta hauek izango dira txerrendulariak Naia Mondarain, Tania Calvo bezala, duela batzuk Espainiako txapeldun izandakoa Omnium eta Madisonean 23 urte zazpikoetan. Maria Banjez, Cristina Barrajón, Alice Coutinho, Naroa Fernández, Isabel Ferreres, Lur Florido, Agneta Franqui, Nadine Micaela Gil, Beatriz La Laguna, Patricia Ortega, Irantxu Solaguren eta Clea Stils. Eta azkeneko taldea, Bizkaia Durango taldea izango dugu, UCI mailan, eta talde hau aurten eraberritze prozesua hasi beharko du. Iaz, Sandra Alonso izan zuten taldearen buru, eta Sandrak duela urte asko lortzen zuten gauza bat eman zien, garaipen bat UCI egutegian, Semana Valenciana lasterketan, iazko lasterketan, eta aurten Sandra profesionaletara pasada, Ceratizi taldera, eta Bizkaiak fitxaketa berriak inditu, beti ere ohikoa duen bezala, nazioartetik etorritako txerrendulari dezente ditu, eta baita ere Alba Teruelen fitxaketa Movistarretik etorrita, etxera buelta udala, Bizkaiatik jun baitzen Movistarra, eta seguro Movistarren egindako urte hauek esperintza ematen dioela aurten Bizkaian maila ona emateko eta gazteei gauza politak erakusteko. Txerrendulari hauekin protagonistak izaten saiatuko dira, ez bakarrik hemengo lasterketetan, baita ere nazioartean. Ohikoa da Bizkaia Durango taldea giroa lehiatzea, baina ikusi beharko da aurten aukera izaten dutean, ze iaz ezin zuten bukatu COVID-a maila kaskarra erakutsi zutelako eta denbora eskanpo geratu ziren etapa batzuetan eta talde osoa kaleratuta izan zen, baina ikusi beharko da eraberritze prozesu hori nola bidaltzen duten eta egutegi polita lortzen duten seguro maila ona izango dutela. Urtero bezala, agurtzen dira Lorriagak zuzenduko du taldea, eta hauek izango dira txerrendulariak Daniela Campos, Portugaldarra, eta benetan txerrendulari oso ona, eta gaztea izan arren, gauza politak erakutsi dituela bere herrialdean. Marina Garau, Iris Gómez, Lucia González, Eukene Larrarte Tolosarra, Irene Loizate, Irene Méndez, Beatriz Pereira, Sofía Rodríguez, Aileen Stewart, Katarina Anaiz Soto, Portugaldarra, Alba Teruel, eta Carolina Upegi. Eta bi talde gehiago geratzen zaizkigu, eta bi talde hauen ez da UCI mailakoak ez izan, nabarmen ugarri genituen, ze bat berria da, aurten sortutakoa, eta bestea ja urte batzuk daramazki, baina benetan aipatzekoa dira, bi taldeak afizionatu hutsak dira, ez dute UCI mailarik, baina Euskaldun txapelketan ibiliko dira, eta beraz aipatu behar ditugu. Batetik zatika taldea, Goierriko txerrendulari elkarteak sortutakoa, eta bestetik Arabarrak taldea, biak ala biak, txerrendulari eskolak, eta euren gazteei, geroz eta gehiago, emakume gehiago daudenez, txerrenda gainean, euren gazteei aukera eman dietela talde bat osatzeko eta afizionatutan Euskaldun tropelean aritzeko. Zatika taldean, lau txerrendulari izango dira afizionatu mailan, Katxalin Iriondo, Lur Zufiria, Naia Mangas eta Naiara Rigaño, eta Arabarrak taldean, 6 txerrendulari izango dira afizionatutan, Garasi Korta, Maitan Untzibai, Erika Arrizabalaga, Egoa Heredia, Amaia Zamora eta Irune Martínez. Beraz, hauek izango dira euskal taldeak, baina bukatu baino lehen aipatu behar ditugu Euskal Herritik kanporako taldetan ibiliko diren txerrendulariak. Aurten Golturrean 3 euskal txerrendulari izango ditu, Golturrean baino profesionaletan. Bat, dagoeneko aipatu dugu, Lourdes Oiarbidea Movistarren arituko baita, baina beste bi falta zaizkigu. Batetik, Ane Santesteban Errenteriarra, baita ere Galiziarra, hortarten ibiltzen dela, Oreretarra, Ane Santesteban, baiketzen taldean jarraituko du, eta benetan Anek irabazteko zailtasunak dituen arren, ze inoiz ez du lasterketarik irabazi profesionaletan, bere izena ondo sendotu taldean eta nazioarteko tropelean, igotzaile ona da, lasterketan ondo mugitzen da, eta garaipenak lortzea kostatzen zaion arren, benetan izen indartsua dauka. Eta bestea, Ider Merino da, bizkaitar txikia, Lekol Wahoo taldean ibiliko da, Britania handiko taldean, eta bertan bere igotzeko doaiak erakusten saiatuko da, gogoratu duela urte batzuk ze emozio
biziara zizkigun Eiderrek zonkolanen gora Italiako giroan iaia etapa lortu zuela. Biak profesionalak dira, Lourdes Oiarbiderekin batera eta 3 dia bakarrik tamalez. Hoi ere titular bada, duela 2 asteko bideoan erakutsi genin zuen nola 50 txirrindulari inguru genituen Euskal Herrian profesionalak gizonezkoak. Aste honetako bideoan 3 txirrindulari profesional bakarrak aipatu ditugu. Benetan alde handia dela eta egia da geroz eta txirrindulari emakume gehiago daudela, baina oraindik ere aldea ikaragarri handia da, 20 aldiz gehiagokoa iaia, eta benetan lan egin behar dugu aukerak emateko emakumei ere profesionalak izateko gure kirolean. Hau izan da dana, eskerrik asko berriz ere gure bideo ikusteagatik, gogoratu txirrindulariak kide izateaz eta gure proiektua babesteaz, eta gure partetik besterik ez. Hurrengo arte, eskerrik asko.